Gorde eta hortxegoan, joan daneko aspaldian, altxor on baten antzean, nire buruko sabaian. Nonoz urten behar eban, egonik isil aldian. Zeindan ona edo txarra, ez naz hasiko ez baian. Kontaketa honetatik, zertzu gorde memorian, dandana gertau diranez, munduko ibilaldian, alan agertuko dira, irakurleen zelaian, kondaira bat idatzi dot, nonork irakurri daian.